Lan osasunaren zerbitzuak lantokita maskara erabiltzeko gomendioak ezarri ditu, aldiz musukoaren erabilera ez da derrigorrezko izanen Nafarroko ikastetxetan apirilaren 25 aintzinera. Ukrainiatik etorritako errefuxiatioen 153 Iruñan eta Iruñerrian finkatu dira. 17 liburu denda kalera itzuliko dira larunbat honetan Carlos Hirugarrenaren oinezkoen gunean, Orreaga etorbidearekin batera ospatuko den liburu eta lorearen egunaren edizio berri bat ospatzeko. Iruñeko musika banda gazteek izen eman dezakete taldeen udal polsan formatu profesionaleko kontzertuetan parte hartzeko. 100 proposamen baino gehiago antolatu dituzten Nafarroko liburutegiek liburuaren eguna dela eta. Antzerki aroak 3 emanaldi eskainiko dizkio udaberri honetan, Nafarroko Antzerki Eskolan obsesioak belaunaldien arteko talka edo genero ikuspegia bezalako gaiak jorratuz. Datorren urriaren 15 eta 16an Mairen tragedia pastorala eskainiko dute Zugarramurdiko leizeetan. Lan osasunaren zerbitzuak dokumentu bat gauzatu du foru komunitateko lantokietan maskararen erabilera bideratzeko gomendio eta argibidekin. Izan ere, araudi berriak ezartzen duenez, enpresetako laneko arriskuen prebentziorako zerbitzuek zehaztuko dituzte lanpostuen arriskuak ebaluatu ondoren ezarri beharreko neurriak. Autonomoei maskara ezartzea edo ez ezartzea erraisteko, nahita ezko gomendagarria edo beharrezko ez izan daiteke maskara erabiltzea lan espazio bakoitzaren ezaugarrien eta baldintzen arabera. Gomendio hoien artean antolaketarako eta babes kolektiboko neurri konbinatuak praktikan paratzea nabarmentzen da. Lan lekuetako esposizio gehienetan infekzioaren transmisioa murrizten baitute. Bertzalde frogatu da enpresen erabilera komuneko eremuak, hau da jantokiak, atseden lekuak, aldagelak, erretzeko guneak, eta langileak partekatutako ibilgailuetan garraiatzea gaixotasuna transmititzeko arrisku handiagoa dakartela. Horregatik infekzio arriskua murrizteko pandemian eraginkorrak direla erakutsi duten antolaketan neurrien artean honako hauek daude: edukiera murriztea, lantokira sartzean edo handik irtetean pilaketak saihestea, kanpoko jarduerak sustatzea, hau da, atsedenaldiak erretzea eta bar, lanpostuetatik pertsonen arteko distantzia handitzea eta aireztapen erregular egokia bermatzea. Bertzetik, datorren astelehenetik aurrera hilako 25 maskararen erabilera ez da derrigorrezko izango Nafarroko ikastetxetan. Ondorioz, maskararen erabilerak oro har derrigorrezko izateri utziko dio bai ikasleentzat eta bai irakasleentzat eta zentroetan irakasle ez diren langileentzat. Hezkuntza departamentuak igorriko du Nafarroko ikastetxe publiko eta pribatu itunduetara. Maskararen erabilerarekin lotutako idatzizko instrukzio eguneratua. Beti ere azpimarratzen da derrigorrezkotasunatik gabeko egoera haietan maskara erabiltzen jarraitu nahi duten pertsonekiko arreta eta errespetu berezia kontuan hartzeko beharra, aniztasunarekiko errespetua sustatze aldera. Ukrainiatik etorritako errefuxiatuen 153 Iruñan eta eskualdeko udalerrietan kokatu dira. Osasun bidean Nafarroko osasun zerbitzura otsailaren 24an Errusiak herrialdia inbaditu zuenetik sartu diren 734 pertsonen datuen kalkuluen arabera. Iruñerriren atzetik Erribera dago, desplazatuen 15%ekin eta Sakana iritsitakoen 11,2%. Ildo horretan azpimarratu behar da azken bi eskualdetako 100koak gurutze gorriak Alsasun 72 pertsona eta Korellan 67 errefuxiatu lehen harrerako 2 dispositiboren presentziak ematen dituela. 3 eskualde horien atzetik eta beheranzko hurrenkeran Baztan bidasoan 3,8%, Lizarraldea 3,5%, Erdialdea 3,4%, Erribera goitia 2,3%, Zangoza 1,9%, Ultzama 1,1%, Larraun, Leitzaldea eta Baldizarbe biak 1,1% eta Pirinioak 0,04% daude. Bestalde eta Nafarroko gobernuak Ukrainiatik datozen errefuxiatuei arreta emateko larrialdi bulegotik egindako kalkuluen arabera, 1.346 pertsona iritsi dira Nafarrora eta horietatik 618 emakumeak dira, 607 adingabeak eta 121 gizonak.
Adingaben eskolaratzeari dagokionez 218 eskolatu dira jada, zehazki 38 haur hezkuntzako bigarren zikloan izan ziren, 122 lehen hezkuntzan, 56 bigarren hezkuntzan eta 2 batxilergoan. Guztira eskolatutako adingabeak 81 ikastetxetan daude eta guztira 187 ikasgela daude. Bestalde, 88 pertsona sartu dira Nafarroko Gobernuko Hezkuntza Departamentuak eskaintzen dituen helduen hezkuntzako ikastaroetan. Liburuaren eta lorearen eguna larunbatean apirilaren 23an itzuliko da Iruñeko Udalak eta Diego de Haro liburu denden elkarteak berriro antolatuta. Ana Elizalde, merkataritza eta turismo zinegozio ordezkariak eta Maider Diaz, liburu saltzaileen elkarteko presidenteak lankidetza hitzarmena sinatu dute jai literario hori liburuaren nazioarteko egunarekin batera ospatu ahal izateko. Ekitaldian parte hartu duten liburu denden arduradunak izan dira Abarzuza, Iratxe, Nerea Arista, Karrikiri, Mirian, Elkar, El Corte Inglés, Troa eta Txundarata. Carlos Hirugarrenaren oinezkoentzako gunean Orreaga etorbidearekin bat egiten duen tokian, 17 stand eta 17 liburu denda egongo dira 2008an abian jarritako ekimen honekin bat egin dutenak. Postuak goizeko 10etan irekiko dira eta arreta ordutegi etengabea izango dute, 9 arte. Ohikoa denez, liburuak erosteko 10%ko beherapenei lore baten opariaren xetasuna gehitzen zaie, izakinak agortu arte. Halaber, jaiaren oroimenezko ordin markatzaileak inprimatu dira. Iruñeko Udalak ohiko laguntza ematen die hiriko talde hasiberriei musika eszenaratzeko ibilbidea erraisten eta jendaurreko lehen emanaldiak erraztea helburu duten baliabideen bidez. Horiek guztiek lan ildo bat eratzen dute gazteen asoziazionismoa sustatu nahi duena, izaera kulturaleko taldea aisialdiko jarduera bat garatzen lagundu nahi duena eta gainera proiekzio profesionalerako aukerak ematen dituena. Iruñeko Udalak talde bolsa bat mantentzen du, tokiko talde amateurrei jotzeko eta musika panoraman lekua egiteko espazioak eta aukerak eskaintzen dizkien baliabidea. Bai udal ekitaldietan, bai beste espazio batzutan ere. Izan ere Udalak urtean 2 emanaldi kudeatzen ditu izen eman duen talde bakoitzarentzat eta kontzertuak interesdun izan daitezkenei eskaintzen dizkie. Hala nola, auzoetako jai batzordei edo fest martxan dagoen musika bezalako ekitaldiak antolatuz. Irabazi asmorik gabeko erakundeak izan behar dute Iruñako herritar guztientzat debaldezko jarduerak egiten dituztenak. Udala jatorrizko kontzertuengatik edo bertsioengatik 300 euroko dirua emanaldi bakoitzeko eta saio bakoitzaren behar teknikoak babesten ditu, 700 euro gehienez ere. Udal baliabide honetan adesoras, Blakinik, pensamentu aleatorioak, Agoan, Duo Dima, Peio Lekunberri, Iratxe, Erel eta Kuñi edo Beñat Arbeloa bezalako taldeak daude adibide gisa. Gainera, aretoak uzteko zerbitzuaren bidez gazteriaren etxea urtean zehar entsegu leku gisa eskaintzen da, puntuala edo iraunkorra, normalean adingabeko gaztek osatzen dituzten taldentzat eta montatu evento orientazio zerbitzu orokorretik banda hoiei ere laguntzen zaie sustapena kudeatzen. Nafarroko liburutegi sareak 100 jarduera baino gehiago proposatzen ditu guztiak Nafarroko liburutegi publikoen webgunean jasoak. Datorren larunbatean apirilaren 23an liburuaren nazioarteko eguna dela eta gustu eta adin guztietarako jardueren bidez irakurtzaletasuna sustatzea helburu duen egitaraua da. Azaldu dute saretik. Antzerkia, hitzaldiak, ipuinak, haurtxoi liburuak, ematea, erakusketak, errezitaldiak, kaleko liburutegia, bakarrizketak, eskulanen tailerrak, jolasak, txotxongiloak eta bar luze bat. Iluna Teatro, Adriana Olmedo, Estitxo Arroyo, Pasadas las 4, Kolektibo Humo, Izaskun Mujika, Loreto Jordana eta beste hainbat herriko talde eta artisten kolaborazioi esker egindako programa da. Sareko liburutegiek programatutako jardueren artean ekimenaren arduradunek adierazi dutenez, Alsasu, Berriozar, Lerin, Iruña, Txantrea eta Eguesibarko liburutegiek egindakoa nabarmentzen dira.
Hiru antzezlanek osatuko dute antzerki aro zikloko programa udaberri honetan, tartean teatroa eta ATX teatro taldek eta Kamikaz kolektiboaren eta Txak teatroaren arteko elkarlanak aprilaren 27 eta maiatzaren 11 eta 18 hiru antzezlan eginen dituzte. Obsesioak belaunaldien arteko talka eta genero ikuspegia jorratzeko. Antzeslanak Nafarroko Antzerki Eskolan eginen dira, 7 eta sarrerak 8 euroan daude salgai webikoitza laescueladeteatro.com webgunean. Ziklo Iruñako udalak antolatzen du Nafarroko Antzerki Eskolarekin eta Nafarroko Gobernuarekin lankidetzan. Tartean teatroa taldea izanen da lehen saioaren protagonista apirilaren 27an Alderrai lanarekin. Maiatzak 11an antzerkiaroak belaunaldien arteko talkari eta munduaren ikuspegi desberdinei helduko die ATX teatroa konpainaren Lubaki Lainotsua lanaren bidez. Udaberri honetan zikloari amaiera emateko Kamikaz kolektiboak eta Txak teatro taldek 3 korse, azukre asko eta brandi gehiegi lana taularatuko dute maiatzaren 18an asteazkenarekin. Pastoral bat eginen dute Xare taldean. Urriaren 15 eta 16an eginen dira emanaldiak Zugarramurdiko leizean eta 3. bat ere aurreikusten da Saran. Duela hilabete batzuk hasi ziren lanean eta Xaretako 4 herrietako Zugarramurdi, Urdazu, Izara eta Ainoa bizilagunak buru belarri ari dira guztia antolatzen. Guztira 100 bat lagun baino gehiago murgiltzen ari dira abentura berri honetan eta 60 arizale inguruk parte hartuko dute, naiz eta oholtzatik kanpo ere 10 bat lagun ari diren lanean. Mairen tragedia izenburua duen pastoralaren aurkezpena Hortzegunean egin zen Zugarramurdiko Akelarren. Gerardo Mungiak pintxek idatzi du pastorala zeinan egunez, orain eta gauez neskatila den Mairen historia kontatzen duen. Etxeko zakurrek oraina hilko dute eta hortik abiatzen da istorioa. Nerabetasunetik gazteratasunerako bidea, ehizaren 2 alderdiak, oihaneko piztiak euskal mitologiako hainbat pertsonai. Hauekin batera pastoralak behar duen gaiztotasuna irudikatu dute Xaretan ezagunak izan diren inkisidoreak Urdazubiko abadea, Pierre de Lancre, Aimeric Picaud edo Bale Albaradok. Pantxika Urruti izanen da erregenta koordinatzaile nagusia eta gogora ekarri duenez, Mairen tragedia pastoralak ere bortza alor ekarriko ditu oholtza gainera, idatzia, kantua, dantza, musika eta jantziak.